Bueno, lehen galderari erantzunez, esango nuke hasieran izan zela pixka bat arraroa, ezta? Berezia alako batean, hasiko gararik eta berezi bat egiten eta bar. Eta orduan, hasieran arraroa, baina berehala joan ziren sartzen. Kontu euki, LHS ari garela hitz egiten, lehen hezkuntzaz, eta umeak, jakin-mina dute eta esperimentatzeko gogoa. Orduan, bai, oso ondo, orokorrean hitz egin da, beti daude, edo beti ez gaude meditatzeko momentuan. Orduan, orokorrean oso ondo, eta gero lasaitasunetik norbaitek ezin badu, norbaitek ez badu, nahi erresistentziarik badu edo, orduan, lasaitasunetik. Tranquil egon zaitez, egon tranquil nahi baduzu etzan, utzi bestei egiten, ikusi nola egiten duten eta bar, eta poliki-poliki, sartu dira, eta urteak aurrera joan ahala, orokorrean, ia denak sartzen dira, ia hori beti dago, eta onargarria da, eta lasaitasuna sartzen da. Inpaktua esango nuke berehalakoa dela, bi eratako inpaktuak dira, bat berehalakoa, beraiek lasaitu egiten dira, zentratu egiten dira, gero datorren lanerako imaginatu egiten badugu, jolastetik datozenean, eguerdian, denbora pila bat egon dira hor jolasten, eukidute danetik gertatu da momentu hortan, datoz nahiko bizi-bizi, poliki-poliki lasaitzen goaz, egiten dugu meditazio eta inpaktua berehala igertzen da. Hor sortzen den giro intimo hori, giro lasai hori, elkarrizketarako oso aproposa izaten da, eta orduan berehala igertzen da. Eta gero, arratsalde horretako klaseak ere, saioak, ez dakit, lasaiago doaz. Eta luzera, bai igertzen dela, eztabaidetan eta erresago konpontzeko joera bat. Ez daukat ezer zientifikoki egina ez da, baina bai inpresioa da, umek hobeto komunikatzen direla, lasaiago, empatikoago. Orduan, inpaktua guztiz positiboa. GPS izkiek, zati gure dauiena da, garapen pertsonarako saioak. Orduan, saio honek, badaukie lotura zuzen bat, ez da, metaforikoki GPS tresnarekin. Orduan, GPS tresna erabiltzen dugu, ez da, gure egunerokotasunean, ero bidia aurkitzeko, ero gure duen lekura faten laguntzen duzkue. Eta GPS saioekin be, gure ikastolan gure duena da hori, ezta? Gure ikasliak bidia aurkitu daixien, eta gu bide lagun izatia bide horretan. Norako bidia? Bakoitzan barrurako bide hori, ezta? Eta batez be, pertsona ereduan, barne sendotasuna duena bere izgarri horrei erantzuteko, eta bertan dauzen ezaugarrixak garatzen laguntzeko bide hori. Orduan badie saio batzuk, astero, sistematikoki, normalian tutoriak, LH-en batez ere tutoriak izaten die, DBH-en gero zailtsugu izaten da, ze saio honek momentuz lantzen ditugu LH-ko 3. mailatik DBH-ko 4. mailara arte, poliki-poliki ekoizten ari gare eta proiektua beste etapetara zabaltzen ez da. Normalian komeni da, ero guretzako hobie da tutoriak ematia, eta bestela ezin den kasuetan badaukogu irakasle espezialista batzuk igual adituak dienak, ero arituak gehiago gai honetan, ez da, garapen pertsonaleko gaietan. Tutoriak ematen dauen kasuetan, laguntzen dauena da ikasleak beste begirada batetik ezautu, eta horretan laguntzia. Eta, gai desberdinak lantzen ditugu, mapeo txiki batein da dauku, gai desberdinena, saioak ekoiztu ditugu, eta itxen duena da irakaslei akonpainamendua eman, gero eurak ikasleekin astero gelan lantzeko.
Nik uste dut aurrari ematen diola irudi errealista bat. Azkenen beak prozesu guzti horretan iten duna da bere burue ikuspegi integral batetik aztertu eta horrek ekartzen duna da azken finean ebaluazioa izatea jarraia, ezigarria eta horrek guztiak behari ematen diore baita kontzientzi puntu handi bat. Eta nik uste dut hori dela ekarpena handina ze kontzientziari gabe ikaskuntza esanguratxo esango genuke ez dela ematen, ez? Orduan, nik esango nuke hori dela igual osotasunean ekartzen dion ekarpena. Bai, azkenen uste ikasleek egiten dutela barne hausnarketa handi batez, beak esan duen bezala ikasleek sortzen du bere autoirudi propioa eta errealista. Eta horrek sustatzen dio asko metakognizioari. Baita ere ikasten dute ikasleek asko beraien akatsetatik ikastea. Hor erresilientzia lantzen dute asko ere, ze lortu dugu pixka bat beraien frustrazioa bideratzea, ikasten dute akatsa ikasteko erabiltzen dela, eta bueno, gero portfolioak zuk zure burue hobeto ezagutzen dezunen, horrek ematen dizun konfiantza, ardurak hartzea, heldutasun afektibo hori. Eta gero horrek baita erresolutibo izate hori, ez? Hobekuntza plan hori diseinatu, aurrea eraman, ardura ez, hartzen dute eta beraiek kontziente diere baita, beraien ardura dela, aurrea pauso horiek ematea. Da, azkenen, ebaluazio tresna bat, baina ez da zentratzen helburuan bakarrik, baizik eta helburu hortara iristeko prozesu guzti ebaluatzen duen tresna da, eta ikasleek hori nabaritu egiten du. Eta hori nabaritzen donen, segurtasun asko eta konfiantza asko ematen dio. Beno, gure ikastolan ezin dugu imaginatu gure praktika psikomotrizitateko saiorik gabe. Eta iruditzen zaigu, psikomotrizitateko saioa dela marko privilegiatua, umeak hor egiteko garapen bat osotasunean, ez? Eta nola hor, gorputzaren bitartez, mugimendu horren bitartez, juten dela garatzen, bere burua eraikitzen, segurtasunean, konfidantzan, ongizatean eta autonomian, ez? Barne sendotasunean juten dira bere burua eraikitzen, gero mundura juteko, harremanetara juteko eta gizartera juteko, bai. Orduan, hori da arrazoi bat, bai. Bai, bestalde horretaz gain, garrantzitsua iruditzen zaigu fokua jartzea psikomotrizitate saio espezifikoiek irakasleoi geuri eskaintzen diguten horretan, ezta? Psikomotrizitate saiotan aurrak dituen aukerak egiteko, izateko kontuan edukita eta hori guztia behatuz, aukera ematen digu gero nolabait jakinal izateko, ohiko gelan baita nola jokatu behar dugun, ze esku hartze egin alditzakegun eta nola lagundu aldiogun bide horretan. Eta alderantziz, gela ohikoan pasatzen den hori edo jokabide horiek kontuan edukiz, psikomotrizitate gelak eta saioak baliatuz, ze proposamen egin aldizkiogun, ze eskaintza ume hori bere garapenean lagundu alizateko. Orduan, bai ulertzen dugu asko psikosaioak elikatzen duela gelan pasatzen dena eta ohiko gelan egoten diren uneak eta ekintzak elikatzen dutela baita hein berdinean psikomotrizitate saioetan gertatzen dena. Orduan, ulertzen dugu asko oso lotuta doazela elkarri eta pixka bat bi arrazoi nagusi horiengatik defendatzen dugu psikomotrizitate saio espezifikoak egiteko beharra. Bueno, garrantzitsua baino nik esango nuke oso garrantzitsua eta ezinbestekoa dela haurrezkuntzatik lantzen hastea. Garrantzitsua iruditzen zaigu, niri pertsonalak iruditzen zait eta proiektuan guztioi, talde osoari, haurrezkuntzan guztio dakigun bezala bizitza osorako oinarriak lantzen ditugulako, ezartzen direlako. Eta emozioak, kasu honetan, dira oreka ematen digutenak, alderdi desberdinetan.
Hiru puntu garrantzitsua aipatuko nituzke, batez ere honekin lotuta. Oso garrantzitsua da autoezagutzan, emozioak ezagutu, identifikatu eta kudeatzen ikasten dugulako, aurrezkuntzatik hasita, sozializazio mailan, gu gure burua kontrolatzen dugunean eta ezagutzen dugunean irekiago eta modu positiboago batean erlazionatu gaitezke gainontzeko lagunekin, kasu honetan talde gelan dagoen taldearekin edo familian, adibidez, eta ikaskuntzan baita ere. Pertsona bat, haur bat, kasu honetan, modu orekatu batean hezi bada emozionalki, horrek lagunduko dio, arreta mantentzen, motivazioa izaten, jakin mina handiagoa izaten, eta ikaskuntza askoz errazago emango da. Gu sake hezitzailea sakearen ideia lehiakorratik haratagoz ulertzen dugu disiplinarteko tresna gisa, ez? Hori dela eta ikusi dugu sake hezitzaileak aukera paregabea ematen digula kurrikulumeko zenbait edukitan sakontzeko. Eta gero bestalde ikusi dugu ere nola beste irakasgaietan zailtasuna dituzten ikasleen motivazioa, atentzioa, parte hartzea ere sustatzeko tresna oso ona dela. Eta gero ikastolan ere, sakea bihurtu dugu erraminta bat, herriarekin eta herriko talde eta elkarte ezberdinekin harremanak sendotzeko. Hori lortu dugu bereziki belaunaldi arteko zubiak eraikitzen. Hasi gara topaketak egiten bazar egoitzekin, jubilatu taldearekin, eta horrek eman digu aukera harreman berriak sortu eta gero sendotu. Eta etorkizunean zergatik ez beste talde edo erakundeekin ere zabaldu.